No super aspertute, tío. Es que no puedo más. Nik ez ibas pasau bi aste gehiago etzien sartunde. Joder, solatu biraz. Benetan, Bitu ditukot naia. Igual paseta autobetu. A ver. A ver, erantzuten gauzta. Naia. Aspaldiko. Zer zelan, aspertute? Joder. Nire bai. Oso aspertute, bai. Bueno, egiz esan da, atzuko zineman pelikula oso on bat, eta zintzen asperten beste. Gogoratzen zalatinen ikusi ginula baten aviador pelikula? Ba berriro ikusi dut. Zerako pelikula ona. Kriston pelikula ona. Eta aktori izan antzesten da bien, eta Leonardo DiCaprio de 10. De 10. Oso ona. Bai. Gainera, goratzen zan mirenek azalduzkule pelikularen eta antzinate klasikoko mito baten artien dauela harremana. Batzo, bigarren aldiz ikusterakoen, ulertut harreman hori. Bai, argi ikusteot. Ezagoratzen mitoaz. Jo, Faetonen mitoa. Ezagoratzen benetan. Guruzo azaltzi? Bale, ba. Bai, bueno, Faeton da Heliosen semie, eta Helios da eguzkiaren jainkoa. Orduen, Heliosek egiten da beti da eguzkia gidatu, bai? Eta Faetonek erakusten dau gazte baten arrotasune. Eta orduen, behin galdetotza bere aitari, aber itzi aldotzan eguzkia gidatzen. Bere aitak esatotza baietz, eta eguzkia gidatzen dauen bitartien, bera enteretan da, ez dela kapasa, ez dagoela praktikaik eguzkia gidatzeko. Bai, eta orduen joten da lurran kontra, eta erretzen dau lurraldeak erretzen dauz, eta orduen hortik sortzen die basamortuek eta olako lekuek. Bai, hori da. Eta pelikulan, protagonista, Howard Hughes, bebai, da gazte arro bat. Eta bere arrotasun erakusteko, montetan da hegazkin baten, eta hegazkin egiratzen dauen bitartien, egan egiten dauen bitartien, bera bebai enteretan da ez dekola praktika askorik, eta gainera azten di arazuek, eta bebai jausten da eta jotzen da lurran kontra. Eta arretzen da bera. Hor ikusten da harremana. Bai? Pelikula oinarritzen dela mitoan. Bai? Ala? Ze interesgarri ze. Jo, Dago, ze interesgarri ze. Bai, latinenik ez duguz gauza oso baliogarizek. Jendiek esaten dagoena ezetz eta ez dabela ezebez balio latina eta grekera dio oso garrantzitzuek. Base, ikuste oso zelan antzinate klasikoaren gizarteak deukon eragina gaur egungo gizartean. Oso eragin handize. Hori da. Bai. Galdera bat. Zubakizun nun sartu da nun nahi? Deitu hotzat bostaldiz. Eta ez dozte hartu. Deituko zuen? Aber hartutun zuri. Basen hiri ez. Ala, venga. Bai, gero arte naia. Agur. Apa Gontzal. Bai, oso ondo nau. Bueno, aspertute baina bai. Ta zu? Bai, gogoratzen naz. Izen zen itzela. Jo, ni honaz irakurtzen Plautoren komedia bat. Milos gloriosos gogoratzen za? Bai. Filokomasia eta Pleusikles euselan maite mindute, baina soldadu fanfarroiak ez dotzien osten elkarregotie. Eta orduan, Pleusiklesen esklauak auzokiak zirenez, inzauen zulo bat horman eta elkarregon alziren. Eta bueno, bukaeran, soldadua engainatzen lortzen dabie eta Pleusikles eta Filokomasia alde egiten dabie elkar itsasontzi baten. Arrazoi duzu, latineko klasietan ez dugu zoiek gramatika ikasten, gure kultura berazten dugu ere bai. Ba ez dakit ezer berari buruz, deituko dotzet, bale? Agur!
Bai? Haupa, naia, orain dela zenbat hitz egiten ez dugula, gertatu den konfinamendu honekin, eta pentsatzea ere Wuhaneko tipo batek saguzar bat jatea izan dela kasuz bele. Gobernuaren mezua argia izan da, maneamuz do. Ematen du honek inoiz ez duela mailarik izango. 15 egun atzeratu, gero beste 15, hemendik ateratzea azkalendaz garraikaz izango dela dirudi. Baina egia da, egoera hau jasotzen dugun bitartean, gure otiu. Iaz gustoko gauzetaz gozatzeko aukera be badugula, ezin du gastu carpe diem. Eta ea laster lortzen dugun askatasun desiderata hori. Eta bide batez, eta aztu baino lehen, gomendatu zenian pelikula hori ikusi nuen hori, American Psycho, bai, American Psycho, lapsus linguae. American Psycho, pelikula bekaina, bai. Bai, gainera Christian Baleek paper bekaina egiten du erabateko snob bat bilakatuz, Beti pentsatzen dugu, bai, igual New York, bai, Wall Street, eta leku guzti horiek loku samoen Baina batzuetan ematen dute baino zuz ere ilun eta maltzurragoak dira. Nork esango luke, Gizon elegante eta beratz hori psikopata hutsa zela. A posteriori, claro, dena argi ikusten da. Ostras, sortzirak posmeri dira. Maialen, etu behar diot. Uste dut, latineko itzulpenekin ari dela. Egia esan asko botatzen dut faltan latina, Ikusi izan aduzun bezala, ezin dezaket bi esaldi jarrai esan latinismo bat esan gabe. Bueno, besterik gabe, laster gauden eragogoratu, postenebrat espero luken, eta importanteagoa dena, omnia bink eta amor. Gero arte. Opa, Maialen. Ai, kaixo nahi. Baina zelan jakin duzu itzultzen egoela? Eneaz eta Didoren historia itzultzen ari naiz. Ezin duzu imaginatu testu hau zepolita den, zoragarria da. Klaro, horrela gramatika errepasatzen dut. Ta unai, estruktura garbia dena ondo ordenatuta. Bueno, bai, segun zamaiera duen, badakit ze kasutan dagoen edota zer funtzio betetzen duen. Begira, adibidez, komitibus. Komitibus badakit zirkunstantziala dela ablatiboan dagoelako. Bai, comes comitis, izen maskulinoa. Bai, compañero. Bai, esan nahia compañero da. Orduan, la persona que acompaña a otra, ezta?
Bale. Ta begira, kun preposizioa eta panis. Bai, panis, hirugarren deklinabidea. Bai, orduan esan nahi etimologikoa, con quien compartes el pan, ezta? Bale. Eta gero entzun nahi, agertzen da korda hitza. Orduan, izen alda, akusatibo plural edo nominatibo. Ez, cordis. Bai, hirugarren deklinabidea. Izen neutroa, klaro. Bai. Jo, hizkuntza hau da bitzia, niretzat perfektua. Bai, alemanak du baita genero neutroa. Bueno, jarraituko dugu. Orduan cordis bihotza bada, recordar berriro zerbait bihotzera ekartzea izango da, eta concordia bihotz bat bihotz bera. Jo baietz. Ta gainera latindarrek pentsatzen zabien bihotzean daukagula baita adimena, pentsamendua, gogoeta, eta hortik dator kordura, hori da. Ta be pentsatzen zabien latindarrek bihotzean dagoela baita ausardia, eta hortik koraje. Jo, eskasko gustatzen zaite hizkuntza hau. Gainera konfinamenduzko egun hauetan niretzat erlajatzeko modu bat da. Bai, deskonektatzeko modua. Ta gainera beste hizkuntzak ikasteko primeran dator.